Bai, lore politia, Aitor, nonik atera duzu? Ba, oda, larroza bat, eta gaino gaur aurkitu dut, ode bidean. Ba, bai. Polita baiet. Oso politia da. Eta zer egingo zu horrekin? Ez dakit, maite duzu norbaiti oparitu edo... Mikel, larrozak zetudeko dira. Zertarako dira? Bueno, arroxak edo loreak orokorrean esan nahi asko dituzte. Adibidez, maitasuna adierazteko, laguntasuna, heriotza. Honei buruz hitz egin dezakegu, Aitor. Bai. Joango gara? Bai. Venga, goazen. Niri loreak asko gustatzen zaizki. Eta esan nahi... You go way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough of you, enough to last it. Egunon, Arantxa! Egunon! Oze, hona ben sartu eta bire zeusaia, Bai. Itzingo dugu pixka bat, etorriko zara honera? Bai. Etorri honera, venga. Eta zuk zer harremana duzu, Arantxa, lorekin, lore mundu honekin? Momentu baten aldatu intzan ere bizitza, eta hor buskatu nun, eta, bueno, hortik sartu nintzen. Bartzelonara jun nintzen ikastea, eta, bueno, oso gustora. Zikasten dan? Arte floral. Arte floral? Arte floral. Zetudako balio du lore batek. Daneako. A ber, lore bat balio du, gehien bat, nik uste dut danoi bizitza emateko. Oparitako urtebetetzetan, bueno, bai hiletan, baita ere, bueno, eskontzetan, eozein gauzetako. O baten bat triste daola eta nahi oso eman, o gaixo daola, o pixkatalaitzeko. Sentimendu asko batzen dira lora dena batean. Asko gainera, bai, izatekan. Egia da, asko transmititzeigula loriak eta askotan etortzea jendia de bai sentimentu deskalako, bai amodionak, o bai bestelakoak, ez? Baina, bueno, o tristuranak, o... Nik oain egoera batzuk emango dizkizut, Arantxa, eta ea zer loreak edo aukeratuko dituzun, bale? Adibidez, nik maitasuna adierazteko nire bikoteari, ze lorea? La rosa. Lagun bati, laguntasuna adierazteko baita ere? Igual, la rosa gorria, amodioan zea gorria beti horreka, baina bestela lagun bati, naranjak, edo beste kolore batek, bai, horillak, edo ez? Barkamena eskatzeko nobeteri? Aber, nik txurila jarriko nuke. Eta heriotza batean? Askotan, nik uste eman berdeula, segun ze gustatzen zaion hildakuak, Bai? niretzako bai, eta bestela familia ize gustatzen zaion. Baina guri gustatuko litzaiguke zerbait egitea, zulan Venga, eguri ba, jartzea, venga, ba. ez dakit erramo batzuk, lore sorta batzuk edo prestatzea. I can buy myself flowers. Nahi dezuzu, Aitor, badibidez. Nire kolore biziak. Biziak, Gustatzen nahi dut. dituzu. Bueno, ba, orduan, hartuko deu. Gerbera bat, adibidez, zuk hartu. Hau bat, hartu hau, la rosa bat hartuko deu, Vale. eta hau da astroemeria. Gauza bat iderdena da, forma hemen bertzaiola, ez? Vale. Orduan, pixkat, iriki berria, orduan. Irikitzeko inberda espiral bat deitze zaiona. Hemen juntatzeia, erdin, baina hemen irikita daude. Bai. Beran. Eta gero berdekin, berdina. Nahi Ja. dan bezala. Ze polita. A ber, heldu, a ber, ze maus. A ber, Aitor? Ole! Gustatzen zaizu. Ole! Eta zuk? A ber. Niri gustatuko litzaidake maitasuna adierazteko horrela lore sorta bat. Orduan, Ni oso romantikoa naiz da. Orduan, Arantxa. la rosakin dingo Bai, la du gehien rosakin, bat. bai. Heldu, jarri mai gainen, Nola gustatzen zaidan arroz. eta eukaliptuakin jarriko ditugu. Ai, Orduan, vale. hartu bat. Hartu bat, hause. Bat. Vale. Eta guain espirala inberdeu. Hola jarri zazu. Bai? Gurutzatu horrela, Gurutzatu horrela, bale. Oain beste bat. Beste, eta berritik gurutzatu barra. Bai, baina beti areaka. Beti areaka? Beti areaka. Hori zergatik ba? Zergatik bestela ez tezu espirala ondo. Eta buen horrela? Ez, beti Berriz? areaka. Ez da kitxura txarra, Arantxa san. Ondo, ez? Hori Ez entzun aldaka nahi forma nuen. polita. Zu, Arantxa, placer bat izan da, mila esker. Ez dakizu ze poz igual joango garen etxera, Aitor? Hombre. Begira, venga, Bueno, beste ba. baten ikusiko gara. Oso ondo, bale, jo Aio. bai. Polita, Aitor. Ze lore politak ikusi ditugun, nola gustatu zaidan. Eta nire laguntasun adierazteko zuri, begira zer dudan zuretzat. Opari bat, Aitor, zuretzat. Mikel, ongitu egin nahi, mila esker. Ez horregatik, eman besarkada bat, Aitor. Ze polita den loren asunta, asko gustatu. Bai.